ongitorri Timosaga forumera. Bueno, deno bat zuen moduan, aurtengo forumeak Maria Solanda idazlearen gainean edo ditugu. Beraren ipuinak izango baitira, arrea batzukiko irakurketa jarretuan irakurritu ditugunak. Ekainerako izango zen irakurketa atzeratu egin behar izan dugu, egun dugun pandemia egoerak hala gertuta. Ondorioz eta gauza gehiago gertzen esparela, horrego astean, 2017an, egin ahal izango dugu. Bueno, gaurkoa izango da, Maria Solandaren lanaren gainean, egingo dugu lehen foruma. Bihar izango da hirugarrena eta horrego astelehenean hirugarrena, Maria Solanda bera egongo da forumuz. Bai? Bueno, gehiago usatu barik, orkestuko dizkizuet behorre ekarri ditugun gonbidatuak. Hemen Eskimon Patxizu bezarreta idazlea, aurkezpen lagutxoak egin. Horrezean jaio zen eta esan dugu Euskal Idazle Oparen merkatu bat zela. Euskal Filologiako ikasketak egin zituen, Gasteizen, eta helduren literaturan eta entzulpengintzan lan asko egin ditugu. Baina batez ere haur eta gazteen literaturan argitaratutako lanegatik da ezaguna. Lau aldiz eskuratu du haur eta gazteen literaturaren Euskal Herria eta 1991 urtetik gaur egun arte beste hainbat sare oso ditu. Hedabideetan ere kolaboratzen lanak egin ditu eta hainbat genero landu ditu, baina gehien landu duen generoa ipuinena izan. Eta bere liburuetan gehien landu duen gaia immigrazioarena da, bereziki Afrika eta Europa artean ematen dena. Horrez gain musika eta literatura eustatuz ere zenbait ikuskizun sortu ditu, Inigo Ramirez Joleak lagunduta. Eta oroak denetarik idatzi du, narrazioa, novela, poesia, haur eta gazte literatura, antzerkia, eta bere ondoan, Juan Cruz Ingerabide dugu, adunan jaioa, argizkintza ikasketak egin zituen eta geroago Euskal Filologian doktoregoa egin zuen. Urte askoan irakasle egin ondoren, Euskal Herriko Unibertsitateko Mikel Laboa katedraren zuzendaria eta Euskara Teknikoko irakaslea. 2008 urtetik Euskaltzaingo irakaslea ere bada. Idazle eta ikerlaria da haur literaturan, batez ere ipuinen jatorria, funtzioak, erabilera eta abar aztertu ditu. Izan ere, haurraren eta literaturaren arteko harremana du aztergai. Heldu literaturan eman zituen bere lehen urratsak, zenbait novela eta poesia liburu batzuk idatzirik. Haur eta gazte literaturako liburu askoren egilia da, eta 1989 urtean, haur eta gazte literaturaren Euskadi Saria jaso zuen. Jolas eta Euskadi Urteurkia egunarekin. Gaztentzako poesia, baita narrativa ere idatzi du, eta 2018 urtean, Espainiako haur eta gazte literaturaren sari nazionala jaso zuen, abecedario Titirijario liburuarekin. Narrazioa, novela, saiakera, poesia, haur eta gazte literatura, denetarik ere idatzi du. Eta 1994 urtetik gaur arte, hainbat sari ere jaso ditu. Besteak beste ere, 2003an Espainiako kritika saria, Maixu izina lana. Eta gehiago luzatu behar, Maixuen eskurutziko dugu, gaurko foruma. Mila esker, arratzaldeon denoi. Horrela da, Maria Solanda adiskidearen lanari buruz hitz egitea. Besteak uste oso objektiboak izango eranik, adiskide bat beti izaten dago aldeko. Batzutan, etxai gaiztoen adiskide izaten. Gaur lagun arteko kontu bat egingo dugu. Iodiren atzamarrak. Izango da, mintzaldi txikiaren zenburua. Jordik
zotzak biltzen ditu, joldik sua pizten du, joldik arrautza frigitzen du, joldik pixka bat probatzen du, eta azkenik joldik dena jaten du. Maria Sunlandak idatziko joldiren lehen liburua, Erein argitaletxeak kaleratu zuen 1988an, 80ko hamarkada izan zen Euskal haur literaturaren bultzada handia jaso zuen hamarkada. Batzuk esaten dute Euskal haur literatura modernoaren hasiera, ezta. Gero beste 5 etorriko ziren pertsonaia berarekin. Ni lehen liburuan zentratuko naiz, eta orduan hau 16 anekdotak osaturik dago lehen liburu hau. Joldik bizi izandako esperientzia kontatzen ditu narratzaileak. Joldik berak. Ume baten ahotsa da beraz. Haur literaturan dagoen apusturik zailena, ume baten ahotsa nolabait ordezkatzea. Umearen beraren ahotsa birsortzea. Eta ahotsarekin batera begirada, mundua ikusteko begirada. Neskatoak gertaerak kontatzeaz gainera, hausnarketak egiten ditu, haur inteligente baten ikuspuntutik. Joldi garbi ikusten da, buru argia dela, eta sentipen nobleak adierazten ditu. Beraz, pertsonaia onbera da. Argia izateaz gainera, onbera, txintxo. Haren liburuan ikusten den, haren alderik gaiztoena mutilekiko nolabaiteko indiferentzia eta kesua dela esan genezake. Hain ohikoa, bestalde batetik, adin horretako 10-12 urteko nesken elkarrizketetan ohikoa den kontua da. Ohikotasun horrek sinesgarritasuna ematen dio pertsonaiari. Pertsona normal bat da Joldi, bizitza normal samarra darama. Eta neskato horren ametsak, nahiak, fantasiak, marrazkiak egiteko zaletasuna, bitxiak gertatzen badira ere, ez dira sineskaitzak. Nahiko sinesgarriak gertatzen dira, adin horretako ume batean. Gainera, anekdota, pixkanaka jakinarazten zaizkigu kontu horiek guztiak, ez harrapaladan. Orduan pixkanaka hartzen ditugu ezaugarri horiek guztiak. Eta orduan, irakurlea harridura suabe batetik haratako ez dute eramaten. Beti ere, humorez eta azpi ironia lehun batez. Hau, Maria Sunen ezaugarri azpi ironia lehun bat, ezaugarri tengabea da Maria Sunen gana. Protagonista xaloa da, sentibera, baina ezin osoa. Konturatu egiten baita zenbait arazoz, eta hausnarketak egiten baititu gertaerei eta ikusten dituen gauzei buruz. Anekdota horretan guztietan zehar, gero eta argiago geratzen da, Joldiren izaera nolakoa den, zer barne mundu duen, zer nolako hausnarketak egiten dituen, zer arazo, interes eta desio dituen, nola gustatzen zaion marraztea eta idaztea. Marraztea eta idaztea. Nolabait, Maria Sunlandaren alter egoak. Handik edo denik sudurra agertzen du. Maria Sunei izugarri gustatzen zaizkio, bi gauza horiek. Idazteko eta marrazteko duen grina liburuaren egilearena berarena ere bada. Bestalde, ederra da ikustea nola erratzaile batek egileak zigarro paketeari begira beste aldeko ikuspegi hartzen duen umearen begiekin, zigarroaren lekuan jartzen den umearen begiekin. Edo sagar baten aurrean nola identifikatzen duen sagarraren barneko arra pertsonaren barneko ar psikologikoarekin. Ikuspuntua aldatzen maistra da Maria Sun. Beste leku batean jartzen. Eta ikuspuntu horiek barne munduarekin lotzen. Beti ere,
egunerokotasun xume baten barruan, sukalde batean, alegia, gran, bere logela. Begiratzeko angeluak aldatzen ditu etengabe, bere egun geratxotik, eta zerumugak berriak ageri zaizkigu, ia sukaldetik edo logelatik mugitu gabe, egoera intimo batean. Beraz, Joldik zotzak biltzen ditu egunerokotasunaren basoan. Eta aldi berean zotzak biltzen ditu aurrek buruan izan ohi duten eremu fantastikoan. Ekar dezagun gogora printze txikia eta sonreiru baten marrazkia, eta sonreiru barruan marraztu omen duen elefantea, naizta ez den ikusten elefante hori, irudimenean marraztu behindu egileak, narratzaileak. Joldik lore bat marrazten du, besteak beste. Eta esango nuke elefante bat irudikatzen duela barruan. Zer elefante? Ba, hizkuntzaren elefantea. Elefanteetan elefantea. Gorputzez. Baina txoriaren bihotzarekin. Elefante txori bihotza. Txoriaren bihotza du, harimaz. Lore elefante txori bihotza mintzatu egiten zaio, Joldiri, eta marrazkia osatzeko eskatzen dio, eta pausoka marrazten den osagai bakoitza mintzatzen hasten da hurrengo osagaia eskatuz. Hizkuntzaren bidez elefante bat baino handiagoa den errealitate bat sortuz. Bere leku txikitik, fantasiaren bidez, mundu erraldoi bat sortzen da. Sortzen du, mearen buruak, Joldiren buruak, elefante bat sortzen du. Garai batean, halaxe gertatzen zen gure tradizioan, munduko landare eta animalia guztiak mintzo ziren hartan. Tradizioko zotzak biltzen ari da Joldi, eta printze txikiaren irudimenarekin elkartzen ditu eta sua pizten du. Hor dezagun tradizioko piezatxo bat, eta gero irakurtu dugu Mariasunen pieza eta ikusi nola printze txikia eta tradizio uztartzen dira. Ama, goxiak nagoni, jaunak ditu biltzak erantzuna. Garai batean badakizue familia batzuk baserritan alokailuan bizi zirela, eta orduan baserritan etxeko jaunarekin bizi zirenean, etxeko jaunak gari edo hartoa kutxa batean giltzapean gorrotzen zuen, eta ematen zion zerari hango maizterrari ematen zion neurri bat, albisteko bat, eta harekin konpondu behar zuten. Oainikan Afrikan eta ikusten dira kultura Orduan, jaunak ditu giltzak, joaten atzaio jaunari emateko giltzak. Jaunak esaten dit, emateko esne. Zeren esne? Behiaren esne. Joaten atzaio behiari emateko esne. Behiak esaten dit, emateko belar. Zeren belar? Mendiaren belar. Joaten atzaio mendiari emateko belar. Mendiak esaten dit, emateko egitai. Zeren egitai? Errementariaren egitai. Joaten atzaio errementariari emateko egitai. Errementariak esaten dit, emateko urdai. Zeren urdai? Txerriaren urdai. Joaten atzaio txerriari emateko urdai. Txerriak esaten dit, emateko eskur. Zeren eskur? Aritzaren eskur. Joaten atzaio aritzari emateko eskur. Aritzak esaten dit, emateko aize. Zeren aize? Itxasoko aize. Itxasoak niri aize, nik aize. Aritzak niri eskur, nik eskur. Txarriak niri urdai, nik urdai. Errementariak niri egitai, nik egitai. Mendiak niri belar, nik belar. Behiak niri esne, nik esne jaunari. Jaunak niri giltzak, nik giltzak amari. Amak niri opida, aizar mutila. Lan prozesuak, naturaren prozesuarekin loturik osatzen da katea,
eta gizakiaren lanaren aldarria, naiz elkarren arteko dependentzia agertzen du pieza honek, oso garbi. Aldaera asko ditu pieza honek eta luzatu daiteke etengabe. Mariasunek ordea, kateak eta lotura sozial, produkzio lotura horretatik atera egiten du, eta irudimenaren mundura eramaten du. Eta azkenean, pentsamolde libre eta irudimentsuaren aldarri bihurtzen du. Begira. Lore bat marraztu dut, eta loreak esan dut. Loreontzi bat marraztu izadazu. Eta nik loreontzi bat marraztu dut. Loreontziak esan dut. Leiho bat marraztu izadazu. Leihoa marraztu dut, eta leihoak agindu dut. Eguzki eder bat marraztu izadazu. Eta eguzkiak haizea eskatu dut. Eta haizeak mendiak, eta mendiek ibaiak, eta ibaiek arrainak. Arraintxoak marraztera nindoana, andereñoak esan du. Bale, orain matematikako fitxa bat egin behar du. Eta ibaiak arrainik gabe gelditu dira. Ikusten dugu, pausoz pauso, nola osatzen duen Joldik marrazki konposizio bat. Gauza txiki batetik hasten da, eta marrazkia mututuz doa, irudimenean, konposizio bat egiten du. Baina bat batean andereñoak errealitate gordinera ekartzen du matematikako fitxara. Hasieran irudimen jolas polit bat zena, andereñoaren akenduta oso irudimen jolas polit bat, da, oso ondo asmatua, baina ikasgelako testu inguruan askatasun aldarri bihurtzen da, askatasun egarri. Printze txikia bezalako pertsonaien askatasun egarriarekin lotzen zaigu, edo lotu dutik behintzen. Bizitzaren magiarekin eta ilusioarekin, aur baten itxaropen eta egarriekin. Joldik sua pizten du. Sua piztu eta apotzar bat agertzen zaio hau zabalik. Joldik bere begiradarekin eta hausnarketekin sua pizten du etengabe, irudimenaren sua. Eta aldi berean, ilunaren leizea ere agertzen zaio. Beldurraren leizea. Joldik ilusioaren sua piztearekin batera, ezinaren ilunak mehatxo egiten dio. Hau ere konstante bat da Mariasunen literatura. Gai honek forma asko hartzen ditu Mariasunen lanean. Besteak beste, mamu jostari batena, edo gero ikusiko dugun krokodiloarena. Eta horren aurrean, kontraste horren aurrean normala da, edo nori zotinak hartzea, zotinak ematea. Beldurra, apo handi bat omen da. Gure baitan lo dagoen apotzarra. Batzuetan esnatu egiten da, eta saltoka hasten zaigu petxu barran. Horrelakoetan alferri da berarekin hitz egiten hastea. Orduan, gero eta salto handiagoak ematen baititu. Bihotzetik eztarrira, eztarritik sabelera, sabeletik burura. Nire aitonak dioenez, alakoetan egin dezakezun gauza bakarra, kantatzen hastea. Kantatzen hasi ezkero, apo harrituri geratzen da, kantu hura nondik datorren jakin nahian. Gero, kanta ikasteko gogoa sartzen zaio, eta adi-adi egon hori da. Baina apoak ez omen dira musikarako jaio, eta logura sartzen zaie. Tontatu bezala egiten dira, eta ia konturatu gabe, loseko gelditu. Eta orduan, sosegoa etortzen zaigu. Ilunarekin zer egiten du Mariasune, semorke magia egiten duela ilunarekin. Jolas egiten du, humorez begiratzen dio. Ilunak esan nahi duen simbolismo guztiari. Eta halako eraldak eta xumeak gertatzen dira, txikiak ez dira arronditsuak, baina gertatu egiten dira. Bizitza
goxatzen duten eraldaketa gertatzen dira. Eta bizitza goxatzeko Ioldik arrautza frigitzen du. Kantuan hasten da, arrautza zartaginean bezala. Sukaldean janaria eraldatzen den bezala, kantuak eta musikak gure egoera psikikoa nolabait eraldatu egiten dute. Barrua kantuan hasten zegunean, gure alde baldar, izuti, basa eta zozoa aspertu eta lokartu bezala egiten da. Apoak lo hartzen du. Ez dago arrandik egerik eta borroka izugarrik, humorea, begirada, irribarra ironikoa, eta apoa lo. Apoa simbolo ezaguna da hau literaturan. Ni orain esaten nahi naizen gauza hauek apunte oso laburrak dira, emango lukete ikertzeko desente. Beste bat egitzuko dugu, zartu gara. Apoa simbolo ezaguna da hau literaturan eta joko asko eman du. Adibidez, Arnold Lobelen liburuetan, adibidetxoak jartzeko ez. Edo tradizioan printzesaren eta apoaren ipuin tradizionalean berriz, apo lirdingatsuak esaten dute sexu irritxa maitasunaren bidez eraldatzea simbolizatzen duela. Apo hori gai baita eraztunaren bidea putzu sakonera sartzeko, psikiaren barrera sartzeko, maitasunaren bila, beldurraren ondoraino heltzeko eta gainditzeko. Ioldiren aitona agertzen denean, ordea ipuin tradizionalean baino, ipuin tradizionaleko apoak baino harago jotzen du. Jotzen du musikara. Musikak jasotzen du maitasunaren goiz hortzuna, eta superior esaten zeiren goiz hortzuna. Norbait pentsa dezake, Ioldirengan apoak simbolizatzen duen beldurraren eta sexu irritxaren sublimazio bat gertatzen dela. Baina ez nuke alakorik esango. Aitzitik, musikaren bidez, beldurrez begiak itxi ordez, aurrez aurre begiratzen dira apoaren. Sosegatu egiten du, lokarra bizi. Eta adierazten dio ez da bainik zure garaia. Ioldik pixka bat probatzen du arrautza frigitua. Goxoa da gorringoa estarrian ahotsa lehutzen du. Irudimena ere goxoa da, lepo inguruan biltzen da, sentsazio epela ematen du, mundu babestu batean bere biziko abenturak bizitzeko aukera hartzen du eskura. Irudimena aurrena pixka bat probatu egin behar da, modu delikatuan. Egon daiteke beroegi, udako eguzkia bezala, egon daiteke hotziltzen eskua neguan erurra eukitzen duenean bezala. Bufandaz, zegin dugu. Nire bufanda, zube eder eta koloredun bat da. Lotan egon ohi da lepo inguruan, eta berotasun goxoa ematen dit kogotean. Ez zaio gehiegi gustatzen mugitzea, eta nik ez dut horretara behartzen. Berdin da. Bufanda itxura duten zubeek, maitasun handia eskatzen dute. Goxoki tratatu behar dira, delikatua baitira, izaera eta formaz. Udako zubeak ez dira negukoekin konfunditu behar. Lehenengoei eguzkia gustatzen zaie, bigarren nahi berriz elurra eta hotza. Lehenengoek ihes egiten dute gurekin topatzean, bigarrenek alderantziz, goxoki eskatzen dute gure lepoan bizitzen. Udakoak arriskutsuagoak izan daitezke, negukoak ordea, ezagunak dira beren otzantasun eta borondate onagatik. Nik bufanda zure bat dut, eta ez diot izen berezirik ipini, tontokeria iruditzen batzea. Bufanda esan eta bale. Horrela denok ulertzen dugu, neguko zure, eder eta koloredun bat. Nik dakide
batean ez, bufanda osagai literario gisa, ez da askotan ere erabili literaturan. Besteak beste, bada Yves Bonnefoyren bufanda gorria, izenburu daraman idatzi autobiografiko bat, gogoetaz betean, bere haurtzaroaz diardu prezeski. Eta hori bat arteaz, literaturaz, munduko kultura ugariez oso hori beharra da gomendatzen zuen. Hala ere, niri bufandaren irudiak zerbait prosaikoagoa ekartzen dit burura. Idazlea bere maila eserita, bero gailurik gabe, bufanda jantzita, eskuik tarteka tutz beroa emanez. Bufandaren irudiak Pio Baroja ekartzen dit gogora. Eta ez daki zergatik, baina jauzi handi bat eginez errusiar idazleak ekartzen dizkit gogora. Estepa zuri elurtuari begira. Hots, horri alde zuriari begira. Horri alde zuriari begira hartzen bufanda behar duzu. Zerbait behar duzu. Hotzikara kentzeko. Eta joldik, dena jaten du. Ahokada batez, grausk. Dena jaten du. Eta denak bera jaten du. Garai batean Mikel Lasapoetak irudikatu zuen zirkulu autoireslearen irudiaren gisara. Hain Anderioak esango digu. Anderioak ipuin labur bat idazteko agindu digu. Nirea gelako laburrena izan da, honela ziren. Ikastola batean, haur guztiak oso txikiak ziren. Egun batean, haur bat galdu egin zen, eta zorri batek jan zuen, eta inoretzen konturatu. Benetan laburra ire ipuina, esan dit Anderioak, eta kezkatuta somatu dut. Handik pixka batera galdetu dit, ea nire ipuina gizon bati erakusten utziko niokeen, eta nik baietz erantzun dut. Gizon horrek psikologo du izena. Eta halako asoziazio bat etorri zait burura. Horko zorri horren eta errosika arkakusuaren artekoa. Behar bada biak, ala biak, ia ikusi zeinak direlako. Ez dakit Anderioak joldi eraman zuen psikologoak zer esango dukeen, ez dakit Anderioak berak zer iritziko dioken, baina zorriak jandako nortasun, ilusio, jakin eta marrasteko naiz idazteko gogo baiek, gerora arkakuso ikusezin bihurtu ote zirelakoan nago. Ez Kafkaren koleoptero nazkagarri Baldres eta Leurdingaren antzera, baizik eta kontrako aldetik, arkakusko alai, saltari eta abenturazale gisa. Behar bada Pipi Galtzaluzeren irudiaren alderantzizko antieroi komiko gisa. Baina Pipik bezain bateko bizi indarrarekin. Pipik bezain bateko irrikarekin. Pipik bezain bateko ausardiarekin. Nire ustez hori guztia da joldi antipipi, ez hain antipipia, bere xumetasunean. Joldik zotzak biltzen ditu, joldik sua pizten du, joldik arrautza fregitzen du, joldik pixka bat probatzen du, eta azkenik joldik dena jatu. Agon, nik ere eskerrak eman egizkizuet, beko Zaharra Forumari, Pedrori, Maiteri, Arantzari, Euskaltzaindiari, eta batez ere etorri zareten guztioi egun berezia hauetan, ez dakite, gaur Pedro Algardik zioen, egunkarietan, mirari bat dela gaurkoa, eta mirari honen gastatzaile izango gara. Lasterra da, Juan Cruzekin ere aritzea, eskaldiko partez, asertxo bat egitea honen torri bat eulen, eta gurekin Mariasun Landa eta Asun Baltzola sentitzea. Mariasun Landa esatea Asun Baltzola gogor ekartzea da eta bilbo ekartzea da. Horregatik pentsatu genuen gure saioari
izenburu bakarra ematea nola baita ez da. Jo diren atzamarrak, zenean, kokodriloaren aurrean, nire kasuan ez da. Zer sentitu dezaken, jotik kokodrilo bat ukitzean, kokodrilo baten aurrean. Behar bada, bihar saio, ez dakit serioagoa, esan, edo konkursek interpretazioak aipatu ditu, ikerlariak etorriko dira. Ibon Egaña eta Mari Jolas egin, baina gutxi guztu guri jolasten, ez da, hau literaturak. Literatura gehiago identifikatzen da seriotasunarekin eta zuetako batzuk ezagutzen duzu jolasa, baina aurrak joldi ez da aspertzen jolasten, ez da. Jolgetan gustura dago, naiz eta jolasa ezaguna izan. Horrexegatik proposatuko dizuet zui ere jolasa, naiz eta batzui esan bezala ezaguna izan. Bakoitzak pentsatu behar du zenbaki bat eta 9 bitartean. Eta biderketa egingo du, bider 9. Bakoitzak duen zenbaki hori bider 9. Atera zaigun emaitza zifra bakarrekoa baldin bada, ez dugu ezer egin behar. 2 zifrako baldin bada, batuketa egingo du. Nodezagun 43, 4 Kontua da bakoitzak izan garuela zifra bakarreko zenbaki. Zenbaki hori, lasai, galdu bazarete, kontu zaila da, ariketa zaila da. Zenbaki hori, bakoitzak, zenbaki hori 5 kenduko dira. Kendu. Baina, literaturan gabiltzan ez, letrekin jolas egitea gustoko dugunez, letra bihurtuko dugu alfabetoaren arabera. 3 baldin badugu, A, B, C. Bakoitzak letra bat izan dugu. Eta nik galdera ingo dizkizuet, baina ez dut erantzunik entzun nahi, bakarrik gogoan asko. Soterez banago, ondo azaldu ditut ariketak. Zenbaki bat eta 9 bitartean, bider 9 zifra bakarreko bazen, ezerekin ezer, 2 zifrako bazen, batuk eta ken 5. Letra bihurtu, eta ona lehen da biziko galdera. Pentsa ezazue, daukazuen letra horrekin hasten den Europako herri nazio baten izena. Eta letra bat aurrera. C baldin bagenuen D. Pentsa ezazue, zuen letrarekin hasten den animali handi baten izena. Normalean, atera izan diren erantzunak, Danimarka, eta elefante. Batzen agezkoa egiten duzu, beraz, oso ariketa ez duzena egin duzu. Beraz, bi letra proposatzen dizkizuet, ea, eta bizikoa, horrela, D ikusten duzu, B, bai, ez da, eta B letra. Bi letra hauekin egin dezakegu jolas, bi izen hauekin, ez da, Danimarka eta elefantea. Eta Danimarkara joateko, zontu zen irakurriko dugu txan fantasmaren zatitxoa. Zaldiko maldikoan, Karmentxuk oiokatu ziren. Haitxan, imaginatzen alduzu zaldi hauek egan egingo barote noraino joango ginatekein. Nik ez dakit zenbat buelta eman genituen gau hartan. Egun baino gehiago, izan zirela ziur nago. Zeren, egun arte kontatzen badakit eta hortik paseak asko eta asko ziren. Poliki-poliki, barraka guztiak isten zigoazen. Urrutian argi, zuri, gorri eta epela azaldu zoan zen. Zaldiko, maldiko hartan, gu bakarrik, bueltaka eta Karmentxu jaitsi ezinik. Eta alako batean, egan hasten den eta ea alako batean egan hasten den eta urrutira eramaten gaituen aitortu zira. Oda, zaldian egan egiteko gogoa ez da. Amerin Nortonek kontatzen du, berak egan egin zuela zaldi baten gainean, baina alako batean. Zaldita guzti sartu zelako guretan eta alako batean zaldiak lurra okitu ez eta egan hasi zela. Nik beste zaldi bat ekarri nahi dizuet gogora. Txan fantasma eta Karmentxu egon jira buelta egiten hasi ziren, baina 1001 egin izan balituzte ezagutuko zuten Idaztun izeneko zaldia. Mundu arabiarrean Gabriel Goiangeroaren zaldia. Pentsamendu bera baina azkarragoa dena. Zen, konparazio polita. Urten poderioz, bere Idaztun zaldia erabili dezakegu,
Ioldiren gana joateko, edo Parisera, edo joateko, ze Mariasun Parisera joan zen ikastera. Eta behar bada, han irakurriko zuen Berrolt, frantsesez, Patxama Horretxun frantsesez. Iparraldera joko dugu Danimarkara, iparraldera, herri eskandinagoetara. Hurbilago grima nahiak dauzkagu, ezta? Eta Michael Ende, Momo, eta unakoak irakurriko zituen, irakurri zituen Mariasunek. Kristin Nostinfer ere bai, Austriarra, Bienan jaioa. Asun batzona bezala, Mariasunek esan berri du, zuela nahikoa idazleek pasatzen zizkioten testuekin. Eta horregatik, testu horiekin nahikoa ez eta beraiek hasi zirela idazten. Polita zaite, konparazio hori lehen bakurzik ere irakurri du, ezta. Eta Danimarkara joan ezkero Andersen aipatu behar dugu, ezta. Andersenen tristura, melankolia. Egun hauetan joaten bazarete, utziko bale dute joaten Danimarkara, Kopenhagera adibidez, zabalik bale dute kafetegiak, auki bakoitzak manta txiki bat dauka. Mamaleak hartzeko eta liburu bat bestela hartzeko goxo-goxo, edo libura gainean jartzeko horixe da literatura. Horixe da iruztez Joldi, eta horixe da Mariasunen literatura mota. Maria Grip ere aipatzen du, idazle suediarra. Azken batean zer da hor literatura? Nik uste berak ere, oraindik ere, esaten duen moduan elkarrezketetan ez dago argi, zer da hor literatura. Berrolten ipuinak hor literatura ziren, Grimanaien literatura ez, helduek entzuten zuten, eta helduekin batera aurrek. Aurrek irakurri dezaketena omen da hor literatura. Edozein modutan, Mariasunek duintasuna eman dio, berez baztertu xeaz eman arlo honi, adin honi. Berak dio, heldua izateaz kontsolatzeko modu bat ote da literatura, hau literatura. Ez da arrastasunarekin lotu behar. Txikitasunaren handitasuna izenburu jarri diozue, eta handitasuna egia da, eta sakontasuna ere bai. Eta batez ere sekretuak eta intimitatea. Hori da literatura. Salto txiki bat egingo dugu eta elefantea ez, baina krokodiloa egingo dugu. Krokodilitisa gure garaiko gaitz bat da. Jendeak landatik alde egin zuen ez geroztik, bizi modu naturala, biziaren eta heriotzaren indar eternalekiko harremanak eten zituen ez geroztik, hirietan pilatu eta bere izerdiaren eta lanaren fruitua besteren esku utzi zuen ez geroztik, eskerrak krokodilfil pilulak dauzkagun. Krokodifila eraginkorra da. Larridura, abandono, sentimentua, babes falta, zetartzua, eta gisa horretako sintomak dituzten gaitzetan. Krokodifila harreman premia larriak tratatzeko da gomendatua. Bakardade eta sexu autokudeak eta egoeretan sortzen dira halakoak. Gomendatua da, halaber, pertsona arteko harreman eta komunikazio falta, bizipozaren hasteak, agresibitate ezkutua, egokitu ezin existentzialak ageri dituzten egoeratan. Bai eta tratamendu psikoitxaropen zuen lagungarri gisa ere. Krokodifil. Krokodiloaren antzeko piztia dugu elefantean. Hegoaldera eramango gaitu, iparraldetik, Danimarkatik, hegoaldera. Hegoaldean, Gianni Rodari, asun batzuela Italian bizi izan zen. Fantasiaren gramatika. Horrentxe esaritu duten Euskadi Sariko liburuan Gianni Rodari bezalako espiritua oso presente dago, Inigo Astizen lan ederrean. Eta ederra da kate horri hiltzea, jolasean hiltzea eta kantu zaharrak berritzea, etengabe berritzea. Mariasun landak eta
guk geuk jonden mendean ekin genion eta gaur egun forma berriak behar ditugu, kantu zahar horiek berreskuratuko baditugu. Baina ez dakigu oso ondo zer hau literatura, kontua da ez dela erraza aurrentzat idaztea, aurrentzat ere idaztea. Gogoan dute Saramagoren Las maletas del viajero liburuan La flor más grande del mundo irakurri nuela aspaldian eta berarekin egoteko zortea izan nuen. Eta aipatu genuen aurrentzeko liburu bat izan zitekeela eta alaxe gertatu zen gero Alfaguarak atera zuen album zoragarri bat. Baina Saramagori gero irakurri nion, Italian aurkeztu zutenean liburu album zoragarri hori, La flor más grande del mundo, munduko lorrerik edarrena ondiena. Haur batek esan ziola ez zuela ulertu. Eta Saramago ordurako Nobel saria esan zian arrazi duzu. Ez dakit zuentzat idazten, ez dakit neskamotik antzat idazten, ez da arresa. Gainera, Borgesek esaten zuen bezala, kontuz aurrentzat idazten duenak aurkeriak harrapa bezake. Aurkeria, puerilidad esaten zuen berak. Kontuz egitea da, ez da arresa. Ez da gozto kontua, ez da gozto azukrea eta ez dira. Azukrea eta gatza behar dira, alako ipuinak idazteko. Ederra iruditu zait, irakurketa bera sumatzea konkursen hitzetan ez genekien zer esan behar genuen, ezta? Eta printze txikia aipatzea asko gustatu zait, nire ustez oso presente dagoelako printze txikia irakurri dugun testuetan eta hasierako pasartean, ezta? Helduok kapelu batean barkatu. Kapelua ikusten dugun tokian, aurrak, boa, zube bat ikusten du, eta boa horrek barruan dukan elefantea ikusten du. Behar bada hori da, heldua izateaz konsolatzeko modua. Ikuspegia. Antoine de Saint-Exupéry Mediterranean desagertu zen, egualdean, beraren. Eta Saharan egon zen, Ignacio Hidalgo de Cisneros, pilotu errepublikar gasteiztarrarekin. Eta berak bere memorietan, cambio de rumbo memorietan kontatzen du, hau bero xamara zela, printze txikiaren idazlea. Gauza bada obra eta beste bada persona. Eta kontatzen du hau beroa zela eta esageratu egiten zituela bere kontaketak. Salvamentu, larriga eta balentria egiten zituela, asper egin dagoten zirenean Sahara. Asko jota kartografietu egiten zituen parajeak eta behin adarra jozioten piztietaz ari garela. Eta lehoi zahar baten larrua hartu eta duna batera iguzten gila hori. Larrua gainean zutela. Eta eraldatu ziren eta Antoinek ikusi zuen duna baten gainean lehoi bat. Saharan ez da lehoi. Orduan argazki bat ateraztiak, argazki bat aterako zioten eta Frantziako literatura zientifikoa zuen artizkari batean argitaratu zen Saharako lehoiaren berri emanez. Antoine de Saint-Exupéryren baina da ere, eta printze txikia ere, nola idatzita dagoen, Nueva Yorken idatzita dago, bera jota zegoela fisikoki eta emozionalki, oso Memorias de la Rosa liburuan, Consuelo Uncine kontatzen du nola idatzita dagoen. Horita dira, liburuan intrahistoriak ere, ezta. Baina Maria Sun bezala nik uste denok geratu ginela liburatuta Mumiak. Mumia asun bat zegoen protagonista izan zen, eta kapelu bat zen. Behar bada Asunek ere ikusiko zuen elefantea, gero askotan errepikatu izan duelako. Maria Sun Landak printze txikiari buruz estimatzen zuen, maite zuen, baina esaten zuen aurrek ez dutela zertan irakurri. Esaten zuen, dastatzeko eskubidea bai izan dezaketela, baina ez bete beharra. Behar bada, helduekin irakurri dezaketela. Eta printze txikia gora eta printze txikia bera. Irudipena dut txan fantasma berrirako dirudan honetan, antzeko melankolia dariela ere, antzeko tristura. Eta tristura hori gainera areagotu egiten da hilabete hauetan ez da. Baina eskolan ere ikerlaria izan da, teorizatzailea izan da, ala tokatu zitzaien, ez da, belaunaldi kontuare izan zen. Jose Normazabal ere ipatu behar da, ez da.
teorizatzailea da, eta horregatik esaten du, bai, printze txikia oso ondo dago, goraipatu behar da, baina ez da edozein aurrentzat, edozein egoeretan dagoen aurrentzat. Juan Cruz ere badu teorizatzailea, eta bularretik mintzora liburuan abermenduko duke. Horrentxu esan dira azteran ez aterako dela ez da. Joan den mendean aterako liburua. Ederra da, horrendik ere interesa izatea. Hori da beste ezaugarritako bat, Maria Sundermarenean ez da. Bere obra itzuli izan du. Hizkuntza askotara itzuli izan du. Interesa erakutsi dute Frantzian, Eslovenian, Grezian, Estatu Batuetan, ez da. Estatu Batuetan zensura egiten zioten trampa baino lehen, ez da. Zigarroan estena hori segurasko, zigarroak ezin dira aipatu aurre liburu batean, noski tabernak ezin dira aipatu. Aurrak ezin dira gurasoak tabernan dauden bitartean plazan ibili. Mapak kontatzen ditu berak ere, ez da. Itzulpenak ere ematen dizulako bidaiatzeko aukera. Baina esan bezala alako sentipen udazkentsua utzi dit. Eta berak etortzen du Beniola aldizkarian proposatu ziotela bukaera aldatzea, txanpaltasunarena. Arraro etxea, triste xamarra zen. Baina bere hortan utzi zuen eta bere hortan itzuli izan da, zorionez. Elefantea agertzen da, elefante txoririotza liburuan Emilio Urberoaren ilustrazio zara haure itzulia. Garai politak ez izan genituen adibidez, liburu hau eta beste batzuk aldi berean argitaratzen ziren euskararekin batera katalanez, galegoz eta gaztelaniaz. Gaur egun desagertu da espiritu hori, zoritxarrez. Bitxia da, gertatzen ari dena. Halako sentimentu udazken txua sortzen du horrek ez da. Esan bezala, elefantea agertzen da, eta elefantea, ez dakit ezagutuko duzuen, baina bada baita ere tradizioko ipuin asiar baten, ez dakit, protagonista, ez da. Diotenez, elefante bat ekarri gela batera eta 6 itxu bildu zituzten. Eta itxu batek izatxatik heldu zien, elefantea soka baten antzekoa da. Beste batek hankari heldu eta elefantea zutabe baten antzekoa da. Beste batek ukitu zuen eta arresi bat bezalakoa da. Beste batek letagini heldu eta lantza bat bezalakoa da. Beste batek trompari eta soka bat bezalakoa da. Edo belarriak eta haizemaile baten antzekoa da. Literaturak hori eskaintzen dugu. Bizitzari beste modu bat, beste prisma bat, gauzei begiratzeko. Behar bada itxututa daudelako. Behar bada pandemiak lagundu digu ikusten, lehendik ikusten ez genituen gauza batzuk, ez da etxetik ateratzea zartan. Kafe bat hartzea zartan. Zoi, loituta geunden, ohikotasuna, egunerokotasuna batu du Juan Cruzek. Maria Sunek aipatzen du bera elefante emea sentitzen dela. Baina txori bihotza daukana. Arkakuso ere sentitzen da eta polita da, nola aitortzen duen Bartzelonan zegoela triste, ez dakit esperientziaren bat eizki atera, eta arkakuso sentitu zen. Baina arkakuso horrek Errusiara joateko gogoa izan zuela. Eta behintzat, idazteko gogoa eta bizitzeko gogoa sortu zitzaiola literaturak hori eskaintzen dugu. Manta txiki bat, goxoago sentitu gaitezken. Erneago ere bai. Edimburgora joaten bagara, The Elephant izeneko pafean te bat hartu dezakegu, zabali batin badago. Hain idazten zuen J.K. Rowlingek Harry Potter. Orduan, itzeukan dirurik ez da argia edo gasa horrentzeko. Eta seme-alabek etxeko lanak egiten zituzten bitartean bera Harry Potter idazten zuen. Eta editoreek ezezkoa ematen zioten, eta ezezkoa ematen zioten, harik eta baiezkoa zioten arte. Eta eman zioten. Gero Harry Potterra izugarrizko ez dakit protagonista izan delako, eta Harry Potter izan delako persona egiten inbidiagarri bat, nahiago ditut Pinotxo eta Tom Sawyer eta bestelakoak, baina hala izan da, eta aurrek ez dute beldurrik izan totxo bat igeltzeko. Badirutik gaur egun dena edulkoratu eta dena laburtu behar diegulatu. Ez, Harry Potter irentzi egin dute, Harry Potter sentitu dira magia egin dute, ez da. Txori bihotza, esaten zuen Maria Sunek,
Eta Asun Batzolak Txoriburu izeneko liburu bat idatzi zuen, oso hurbil sentitzen ziren. Txoriak, literaturan, eta Unamuno, Barkatu Bilboko filosofoa, eta Gasteizko Unamuno institutuko ez Bilbokoa, irakurren grafitia. Decís que tengo pájaros en la cabeza, pero los prefiero a vuestras jaulas. Berehala ezabatu zuten. Handik pasatu naiz, autobusa hartzeko, eta ezabatuta dago. Preso dituzko beste bat dago, baina Luzaroan ezer dago egon da. Hau da, txori burua daukadala diozue, baina zuen kaiolak, ez da. Aurraren ikuspegia hori da, mafaldaren ikuspegia hori da, ez da. Zenba kaiola sortu dituzuen. Zen egiten, ez dakit, ez? Erroa da, hori da literaturen egitekoa, ez da. Kaiolak zabaltzea. Irakaskuntza ere oso importantea izan da Nahiasunen arloan, bizibidean, irakasle, maistra eta unibertsitatean irakasle ere bai. Eta gogoan dut, Juan Cruzek oso ezagutzen duen eskapila bat, esaten zuena, aurra zela, sokerez banago, entzun egiten zuela Jordi. Irakurri bitartean, ez ahozko da, irakurri bitartean, isinean, entzun egiten zuen hau txori. Edo Karmentxu, Arrabeletxean sartu zutenean, Megarrez, edo. Baina, institutora pasatu zenean, eta hasi zenean, Muñoz Morinak esango luken bezala, gramatika arborea, aztertzen esaldia eta metafora, eta galdu intzuela hau txori, utzi intzuela hau txori entzuteari. Nik uste hau txori oso importantea dela, eta gaur egungo irakaskuntzan Nahiasunek digan bezala hau literatura sartu da, baina hau txori ez dakiz zenbateraino entzuten da. Aurrek zenbateraino entzuten da. Gainera pantaila nagusitua da, azken hilabete hauetan. Eta xuxurla hori, aukera izan dugu eta izango dugu. Ipuinak berriro ere kontatzeko, liburutik ahozkotasunera itzultzeko, azkenean oso kontu polita da, Kijote Realek irakurtzen zen, ez da ozen kita berbetan. Polita da hautsa entzutea. Gure baitan ez daitago hauts bakarra, batzuk baizik, koro bat behar bada, eta baita orfeoi bat, ere, dio Nahiasunek. Horregatik, bere hautsetan arkakusoak agertuko dira, katuak, krokodiloak, elefanteak, txoriak. Krokodifil, pilula goraipatzen zuen, krokodilo bat oiaztian, liburuan, eta krokodifilak liburuak dira, kantuak dira eta kuadroak dira, eta udazkeneko paisaiak dira. Begiratzen jakin behar ez da, berriro dira gogor eta itxu gaudelako. Chestertonek zioen, gure baitan dagoela piztia, gure baitan dagoela erensunean, eta literaturako baten digula zalduna, piztia horri aurre egiteko. Eta bukatzeko piztiekin eta elefantekin, bada Lisboan, museo kartografikoan mapa bat, mundua ezagutzen zen, neurrian arrasten zen. Orduan, erdiaroan marinelek etzekiten dian nola dirazi zen, ja ezin zelako jakin. Mapetan agertzen dira formak Europa, Afrika, baina gehiago ez. Talako batean, ohar bat, de aquí para adiante so a dragois. Hemendik aurrera dragoiak erentzun besterik ez da. Eta hori eman dezake, gaur egungo egoerak ez da. Baina ikusiko bazen dituzte Nahiasunek eta Juan Cruzek eta nik atzo Donostiako eskola batean, altzan dagoen eskola batean, omen aurpegiak, maskara eta guzti, formatzen ari dira eskolan sartzeko, ia ez diktaduran bezala, oso estenak itxiak ikusten ari gara. Eta ikusiko bazen ikusten egin aurpegiak haiek, oraindik ere sugea ikusten dute eta sugearen barruan elefantea. Eta nik uste aukera ematen digula paketa honek gure aur begirada hori berriro ere pizteko, begia zabaltzeko eta konturatzeko zenbat gauza eder dauzkagun eta egin ditugu eta zenbat gauza eder egin ditzakegu batez ere.
horixe izan da gunea. Zuek galderarik edo bazten dute, bestela bitz esan ditzake, karren kontuen gainean. Mila esker. Bigarrena kontu batekin esan, Sarama horrena aipatu duzunean, ez? Eta nik askotan pentsa hori izan dut hori, zuek aur gazte literatura egiten duzuenok, ze ahalmen duzue bestiok galdu duguna? Igual zita erantzunez, baina... Nire kasua oso modu naturalean gertatu da, eta izan da maisu ibili naizela urte askotan, eta egoera hortatik irten dela elkarrizketa hori. Haur baten begira da sartzea. Gero, baina hori oso pertsonala dira zen. Idazleak mila arrazoirengatik lortzen du begirada bat. Niri momentan oso lotxatia izan nintzen eta ez nuen gehiagia dirazi, baina bai jaso. Oaindikan badauzkat irudiak besoetan nenbileneko irudiak eta badauzkat. Orduan, zera lotu nuen hori nire haurtzaroakin. Beste umeen ispilu horiek nire barrura sartu ziren eta ume baten hautsa errestu bat nuen. Nire egan horrela gertatu zen, beste batzuegan beste modu batera gertatzen da. Eta beste batzuek ez dute lortzen, naiz aurrentzako idatzi, nera bezalatik behera jistea. Aur literaturako ipuin askotan, nera baten hautsa dago. Naiz gero simplifikatu eta irakurtzen dute. Baina zera hori patxirengan edo areixunengan ikusten den hori oso zaila da. Gertatu behar da zerbait, niri pasatu izan hori, baina beste batzuei, lehen esan duen ahots hori mantentzea lortu duen idazleak, txikitako ahots hori, aitona baten narrazioen gatik, euskaloz, mila apaiz baten sermoietatik, gure belaunaldiak gaur oso arraroa gertatu, umei ez da, hau, estratosferik iruditzen zaie estraolustaren kontuak, baina nik esperientzia literario asko elizan izan dut. Zutik gurutze ondoan, amasamina zegoan, eta semea txintzilik behatzi urtekin hori niretzako munduko poemarik eta oindikan ere iruditzen zen kriston poema. Zutik gurutze ondoan, amasamina zegoan, eta semea txintzilik. Txintzilik geratzen da poema ere, eta hori xeren itzulpen harri bat ez. Eta orduan euskalo idazle bakoitzak daki nondik etortzen ez. Trauma batetik, gehiago. Bai, oso galdera interesgarria da, askotan gertatzen da, erantzunik ez dugula, egiten dugula eta ateratzen zaigula. Baina, Juan entzuten dion bitartean, uste dut privilegio bat izan dugula, eta izan dela internet baino lehen jaio ginen, sortu ginen eta idazten genuen eta entzuten genuen. Nik oraindik ere etxean amari entzuten izan ipuinak, baina adibidez euskara berri ikasteko goratzen naiz nola joaten nintzen Zubilara, eta hango atautsi batean nola entzuten izan ipuinak eta grabatu. Oraindik ulertzen ez dituenak egia eta bezurra bero azkoek Bizkaian jasotakoaren beste bersio bat. Hau da, eta gogoratzen naiz, esaten zidela benetan ikusi zituela lamiak. Jose Arratibelek esaten zuen, ataunera joaten zenean, azken urteotan, berak esaten zuen, azken 20 urtean mundua gehiago aldatu zela azken 2000an baino. Gauzkotasuna eta gau ez elkartzea, kontu kontaria egitzea, eta privilegio hori izan dugula. Eta gero, gurea da, kafetegiak itxilizik dute, parkean eseriko gara, baina eserita begiratu. Begia ez da gaudu.
bada aurre egiten diedan egarkizun bat nire oso zalean ez. Eta gutxi gora bera horrela dio. Ipitaki papataki, zer da begien aurrean daukazun zerbait? Tximeleten antzekoa dena. Eta ia, segunduen abiadura bera duena. Tik-tak, egiten du. Horrek estudia, dela, oso gauza derra da. Imaginazioari eragitea. Begien aurrean daukagu, tximeleten antzekoa da. Eta ia, segunduen abiadura bera. Eta zela dira. Baina, nola ez garen konturatzen, itxik zabaldu egiten ditugula, ez segunduen abiaduran, berdin zaitena. Tximeleten antzekoa dira, baina bekila dauzkate, eta bigen aurren dozeu, baina zitu dugu. Eta bizitzan hori gertatzen zaigu. Eta behar bada, idazlearen lan horroa, ez dakit poetek, ez esaten dutenean, zaldi bat, gauez, itxizan, otxagabiako iturrira, eta izarrak eran zituen. Izarrak isla da egiten dira, gauez iturriko duzuan, ez da? Zaldiek izarrak eratzen dituzte gauez. Beste batek zaldiak ikusiko ditu, esan zeharragoa, zaldi bat iristea gauez herrira, ez da? Ez dakit, zaila. Erantzun behar da ez da erresa. Ez dut positiboa batela. Ez da erresa erantzute askotan. Barnera. Bukarrena da, literatura adibidez, ilargia islatzen denean, putzu batean, ilargia edaten duzu eta zerutik ere desagertu egiten dire. Horra eromaten zaitu egiten. Hala ere privilegiatua gara, egia da, eta marrazkilariak aipatu behar dira, horregatik kasu batzula zer esanik ez da. Gainera, nik uste musikarekin lotuta izan zen musikazale eta musikariak eta Paul Wittgenstein filosofoaren anaia, zaruna hola behar da anaia. Baina, lehen da biziko mundu garran bondo bat lehertu eta eskubiko eskua bat duzuen ez da. Hala ere, Rabeli eta Straussi eta eskatu zian, mesedez idatzi zuten horra esku bakarrarekin jotzeko. Gogo hori. Eta hori da nire ustez, egoera ilunetatik ere, alteratzeko gogoera kusten dena, zentzuten bat baduzue interneten ikaragarria da, ematen du ez esku batekin, baizik eta birekin edo hiru edo laurekin jotzen duela, ezta? Eta hori da nire ustez. Literatura dasunek hori ere erakutsi zigun, autoistripua izan zuen eta elbarri geratu zen, gero eta ezin duagoa. Eta internetek hori, ordenagailuak hori ekarri zion, ezta? Nola gainditu, nola zulatu tunel hori, ezta? Eta gitxi argitasunetan. Eta ez dakit, aipatu behar dira Jon Zapleta, ez? Aipatu behar da Jon Lariaga, aipatu behar da azken aldian Balena Odriozola, Maite Gurutxaga, Jokin Mitxelena, Emilio Urbeloa. Ez dakit Egilorrekin egin zuen eraten bat edo Maria Sumek. Ez dut gogoratzen. Ez dakit ez zuten kontzi ditu, baina nik uste tanden hori ikaragarria da, nik beti sentitu izan dut falta, ez dakit editorei leporatzen dit, baina zergatik ilustrazioak ere lotu behar diren literaturari. Ikaragarria zen. Zergatik argazkiak ez agertu ez da. Oso gutxi dira, bakarra dira. Eta haur literaturan kolorea, neraren literaturan marrazkiren bat, gazte literaturan bat ere ez, eta duenean zer ikusi ez. Ez dakit, muga editorialak edo. Kasualitatez gaur, radio dozen Paul Wittgensteinen zeak, pieza, ari eskenitako pieza horiek, jarri dituzten, kasualitatea. Eta aurra askori gertatzen zaio, eta idazlea askori ezinak egiten dula, askotan artera. Nik uste gaina arteraren ezaugarri bat ezinak dula. Umeak gauz asko ezin ditu esan eta literatura bilatzen ditu adierazpidei. Ni neu uste dut, oain kontuatu naiz, erdi dislexiko edoten naizet. Nire historia baukean zegoelako zerbait, jaio bat.
Eta, askotan horri heltzen diozu, soka horri, aurrera egiteko, irauteko, bizitzaren beste zerbait bilatzeko, eta mundu bat agertzen zaizu. Neure kasuan oso berandu kasi noan jende horrean hitz egiten. Mundu beratzen nintzen. Ez nuen balio batek, moain asko ez, baina behintzat ez nahi zizintzen. Hori, zorriot literaturari, eta literaturari bai batez ere. Gero, artearen munduan, etxaiak eta izaten dira baino laguna onak ere bai. Eta hori da, adiskideak beti altxor bat, baina gaina horrelako gauza batekin lotzen direnean, ez da bizitzari beste ate bat irikiko baliote bezala, ez da. Zagutzea beste idazle batzuk, musikariak, arkolariak, ilustratzaileak, baita pintoreak ez da egiteko jodegi bat, edo beti beste ate bat irikita. Zerbait ematen dizu bizitza. Privilegio bat azken. Diru asko ematen hori bai. Baina egia da, behar bada, erren egon gara da fabula ez da. Begiak zabaldu eta belarriak, aldaketa ikaragarria datoz. Josea belere konturatzen zen, aldaketa ikaragarria zetozela. Eta gaur egun gaurrari, xosurlatu behar dugu, eta hizkuntza aldatu da. Hizkuntza guztietan aldatu da mundu bat, ez da? Miguel Delibesek esatu, Kastilla hablar munduan, azken argitzen dira, azken ikazkina, azken okina, azken kultura hori, esaera zarra, dena berritu gara dago eta formak ere bai esan dute. Eta horre, nik uste, esan dut, Maria Sunek izan duela ausardia, genero desberdinetan, gero autobiografia kontuetan sartu zen. Ez dakit, bide urratzaileak izan dira barentzat, ez da. Eta garai hartan, zer esanik ez, aipatutakoak, ez da, Bertxondi bera, Atxaga bera, ere hitza testuetatik harago eramanez, ez da. Nik inbidia handia nien, ez nuen uste sekula, ez da idatziko nuenik. Nuk ez nuen bibliotekarik, ez nuen ordizia, behasainera baten ginen, komikia irakurtzera. Gaur egun dena hain urbil dute eta hain erreza zaie aurrek youtuberra izan nahi dute orain. Eta ez dakit jarralarri buruzko liburu txiki batzuk egin ditugu eta esaten dut youtuberra izan, baina hartzaina ere izan zaitezke. Eta youtuberra dena izan daitezke. Ez aukerak ikaragarria dira. Telefonarekin ja grabatu ditzakegu gauzak, sortu ditzakegu gauzak. Eta nik uste hori dela nik uste ja gu ez datuzela esatera irakurketa kanpainak egitera, ezik eta sortu gozatu sortzen. Ze aurrak, ikustek ere oso esan du, aurrak lehendabiziko letra ez du idazten, marraztu egiten du. Marrazki bada, ez da? Eta gero kamustu egiten zaio, ez da? Baina lortuko bagenu hori zabaltzea eta sortzearen postu hori zabaltzea, ez da? Gogoratzen naiz, Mugairiko eskola txiki batean, urtero liburu bat egiten dute, oraindik irakurtzen eta idazten ari diren aurrek. Urtero bat. Eta maketatu egiten dute, eta etxe eramaten dute astean din, ikasle bakoitzaren etxean, lehen Amabirkinaren arramario hori eramaten zen bezala. Eta aurrek irakurtzen diete, gurasoei. Eta bai, bilatu behar dira formulak, eta hortarako konbizeak behar dira. Konbizeak importantenak irakasleak dira, maizu maistrak dira. Eta zelana dauzkaten, zelanan egokitu zizkien, nik uste hospitalei begira daudela, baina eskoletara sekola lana egiten ari dira. Eta zaindu behar ditu. Zaindu behar ditugu, ze gure etorkizuna zaintzen ari gara haiekin batera. Ozean, esan gara itzulita, Larogeiko hamarkada hortan, niretzat behintzat
ordura arte ez zegoen ahots bat ekarri zidan Mariasunek. Baina euskan, emakume idazle batzuk, batez ere duen literatura, Magi Aristia eta hor zeuden, tradizioarekin oso lotuta eta bat. Mariasunek ekarri zuen hauz berri bat, agian Parisian bizitzan zaroko, euskola. Eta entzuten zen Europako Noslingerren, Astrid Lindgrenen, Oiartzunak entzuten ziren tengabez. Zera ere bai, Rodarilenak, eta bai. Nik asko entzuten, zera, iparraldekoak asko ez. Ekarri zuen doinu hori. Eta doinu horrekin, eta ez dakit gainera, hori oso personala da, eta orduan ez da errepikatzen ez. Baina nik uste izan dela, ahots bat, jarraipen handirik izan ez duena. Gero etorri diren idaz engan. Ekarpen hori, bakit pixkatola idean geratzen den kontzeptuan dela ez, hori horren ezaugarriak, eta bila eman ditzatela. Baina, intuizioz ez, hala bizi izan nuen, marka da, irakurtzen hasi nintzenen, handureztu diren intuizistea kontrolatzeko makinak ekarri zuen zerbait berria, atxagak, noski, atxagaren ikuspegiak, eta Mariasunen ahotsa oso berezia zen. Eta asuma duzularena, ere bai, irudien bidez eta gero idatzi ere ditzen, oso berezia zen. Nik uste, momentua dela esateko, harritu nahiz horrekin pentsatu beharko nuke, ea jarripena izan duen Mariasunen ahotsak. Baina esango nuke behintzat sekulako idazlea eta obra dugula, eta Marian Minaberri ere aipatu beharrekoa da, ez da, poesian, eta esango nuke klasiko bat dugula, dagoeneko esan daitekela hori, ez da. Bi klasiko ditugu ahozko literaturan, gaur gauean etxean kontatzen barko, gero ahozko gara biltzen dugu. Magi Aristia da, Amatxo Getuzta, Ipuin Zoragarriak, eta Jose Arapide dugu bestean. Haiek ez diren idazleak, etxean entzundako ipuinak kontatu zituzten. Magi Aristiaren kasuan gainera kontatzen du, nori entzun zion eta ze egoera. Nola eramaten zuten ipuin kontalari bat, historio errailea, esaten dira zen. Josepea Morena, Saratarra, barkatu. Zugarra nolikoa, ez da esan duke, baina Saran eta entzuten zuten. Etxez etxera ematen zuten, kontratatzen zuten lan egiteko, hartu jorraketan, bide bitartean. Jose Arapide kontu zaharrak. Eta nik uste, Mariasun Joldi eta Txan jarriko nituzke klasikoen artean. Eta gero, ahotsarena nik Juan Cruzen Begininiaren poemak nabarko dituko. Hori ere izan zelako poesian, ez dakit, irakurle moduan, ez dakit, jasunen zierra berezi bat, ez da. Beste bat gogoan dut, Gasteizen, Juan Cruzek errezizkigon aurren grabazioak, eskolan egindako grabazioak. Ze goza ederra, kantatzen ari ziren aurrak. Orduan konturatu nintzen besteak beste, orduan ze importante den maistra on batekin dokumentea, zure bizitzen. Suerte hori izatea. Julio Caro Barojak esaten zuen, ez agindu gaztei el árbol de la ciencia, bere osabaren el árbol de la ciencia, Pio Barojarena, ez dakit, agindu behar kanala ez. Baina badaude, asko, altxor asko, irakasleak batzutan ezagutzen ez dituzten. Hemen ez baldin bada gaur egungoa, Durango ez daukagulako, bestela, egungo gineteke bat iztirari, pantaiari begira eta zer bat horren, baina Durango zorion ez aukera hori bagen, igurtzarrak berreskuratzeko, eta hori gauza gara. Digital esatuta dauzkat, grabazio, ez nahiz hau sartzen, zegoen, ja gurasoak dian, eta bai bina beharko nuke, baina nire bihotzerako egia da, eta ume horiek ziren gerako guztiak. Ez zegoen hor zeraik listorik eta atzeraturik,
Gainera jarri zen dietela jende bat dio, abertzen izango zenuke hemen zera da gaietan azkarrena eta ez zuten asmatzen. Hor magia bat gertatzen da, bihotza izketan hasten denean. Hemen, zean, joldi gertatzen zen magia hori. Gero matematikain gara, ez esango ez, baina magia hori hor desagertu. Eta magia horretan ez dago, azkarra horik eta hotela horik lekua topatzen hori nadu. Arregarria da, irakurketa arazoak dituzten ume askok, poema txikiekin da ze gauzak adierazten dituzten. Bestela ezin dute eta hor ateratzen dute bere mundua. Badago, liburu bat zoragarria, deskubritu Mariasun ezaguturen garaitzun, da zen maestra bat, Portugaldarra, Maria Rosa Colazo, lagun batek pasatu ziren, lagun maixu batek pasatu ziren, eta zen umeek idatzetako poemak eta batzuk esandakoak laurtekin da, maestrari esan da, poesia herida. Etzako liburu txonetako bada, eta haren ikasle batzuk ezagutzen egiten ditzen kongresu baten da bialen nion besarkada bat, minbiziak izan gara jartan. Gueltan etorri zitzen besarkada, izan zen beretzeko. Hori izan zen beste ahots bat, zera topatu nuena, garaitzunen. Askotan giroak sortzen dira, momentu historikoetan giroak sortzen dira, ez da pertsonaren kontua, bezik giro batzuk sortzen dira eta hor sortzen dira idazle mota bat beste une historiko batean zaila dena, larroiko hamarkadan izan zen oso momentu berezia, eta moen beste bat ari gara bizitzen. Ez txarragoa, ez durako goia beste bat. Beste izen bat batu nahi nukena Sebeka Ilejara, baitare. Baitare momentu idazle eta teorizatzaile eta agilduak bizitu zuen. Persona asko egon dira, ez da, bultzaka, denak izin aipatu, baina importanteak izan dira. Zean, espiritu horretan bertan, adibidez, zeak hemen oskorrikoek eta egin zutenean Kartuen Testamentua ere eta Marijan eta Sandra izan zen pelikoa. Nik uste espiritu horrekin zea zegoela ez. Egoera horrek eman zituen frutuk izan ziren. Atxagak nik lehen biziko aldiz, arratilen kontu zarena atxagari haitu. Hago erosi izan. Liburu larran entziklopedia basko banik antzen. Erosi zakauta, erosi nun da, zeruzitzen hoikoa. Orduan deskubritu genituen horiek eta atera genituen. Jose Artibelek esaten zuen bezala, bakizue Alibaba eta Berrogeita Lapurren euskal versioa, agertzen da kontu zarretan Lapurren leizea oso politan. Eta abretes esango esateko lapurrak ataunen esaten zuten. Abrite portas, kirizkeaz, oso polita izango zen gara hartan entzutea. Hori esan dezakeko gain, eskerrik asko zorterik onena eta cerrarte portas. Txiste, baina cerrarte portas, ez da